Bai. Bueno, niretzako mintzalaguna da oso lagungarria. Euskaraz, askatasun gehiago hitz egiteko oso ona da. Horregatik ni sartu naiz bageran. Aspertuta nengoen ja, hainbeste akademietan gramatika ikasi ja aspertuta, eta ja momentu batean, konturatzen zara nola, azkenean ezin duzu hitz egin. Asko ausartago naiz, berba egiteko. Ja azkenean nola osatu dugu talde bat, eta oso ondo konpontzen gara eta pozik. Goaz astero. Bi mintzakideak bazkide gara soziedade batean, eta han ikasten gara. Oso errez, oso modu erosoan, bakarrik gu gara. Eta bueno, nola aukera badaukagu ere, zerbait edateko ere. Eta hori egiten dugu. Oso garrantzitsua da euskara sustatzea, eta bide onena da mintzalaguna izatea.